Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoiz, jauna, bihotz garbia maitatzen duzu, eta erruduna errugabe egiten. Zuzen itzazu zugana gure bihotzak, eta berotu gu zure espirituaren sutan, fedean iraunkorrak izan gaitezen, eta ekintzetan azkarrak zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta espiritu santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaz, Jeremias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, madarikatua bere itxaropen gizakia duena, bere indarra haragian bilatzen eta bihotza jaunagandik urrutiratzen duena. Astalarra basamortuan bezala izango da. Ona etortzen bazaio ere, ez du ikusiko, basamortu kiskalian itxatxia dago, inor bizi ez den urgazian. Berinkatua jaunagan uste duen gizona, bere itxaropen jauna duena. Ur ertzetan landatutako zuhaitza bezala da, ur bizien ondoan botako du bere zuztarra, ez du beroaren beldurrik, haren ostoak beti ezerik. Lehor urtean ez dio ajolarik, ez dio utziko fruitu emateari. Ez da ezer giza bihotza baino maltzurragorik, eta gaixoagorik, nork ezagutu. Nik jaun honek miatzen ditut bihotzak, eta aztertzen barrenak. Bakoitzari bere jokabidearen erara, eta bere egiteen ondorioari dagokionez emateko. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnaz berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna. Agertu zure neurri gabeko bihotzona. Zuk eman jauna, arnaz berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus honela mintzatu zitzaien fariseari. Bazen gizon aberats bat, purpura eta linu finez jazten zena, eta egunero bazkari ederrak egiten zituena. Lazaro izeneko eskale bat, aberatsaren etxe atarian etzanda egoten zen. Zauriz josia, aberatsaren maitik isurtzen zenaz asena izaten zuen, baina ez zion inork ematen, zakurrak berak etortzen zitzaizkion eta zauriak milikatzen zizkioten. Hontan hil zen eskalea eta ingeruek Abraharen altzora eraman zuten. Hil zen aberatsa ere eta ehortzi zuten. Hilen lekuan oinazetan zegoerarik begiak jaso eta urrutian Abraharen ikusi zuen eta honen altzoan Lazaro eta deadarka honena esan zuen. Aita Abraham, erruki zakizkit, eta agindu ezaiozu Lazarori, bere behatz muturra, uretan busti eta freska dezaidala mingaina, oinaze gorritan mainago sugarronetan. Abrahamek esan zion, seme, oroi zaitez, zuk, zure bizitzan, ondasunak hartu zenituela, Lazarok berriz, zori gaitzak. Horregatik, orain hau pozetan dago, eta zu oinazetan. Gainera,
gure eta zuen artean leize handia dago, eta nahita ere ezin joan da inor hemendik zuen gana, ez da hortik gure gana ere ezin etorri da inor. Aberatsak orduan, arren aita bidalezazu Lazaro nire aitaren etxera, bost anaia baditut eta haiei hemengo garri ematera. Berak ere, oinaze leku ontara etorrez daitezen. Eta Abrahamek badituzte Moises eta profetak, entzun dezaietela. Baina aberatsak berriro, ez aita Abraham, baizik hildakoren bat joango balitzaie, damutuko lirake. Abrahamek erantzun, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, ez dute sinistuko, ez da hildako bat piztuta ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan oso parabola ezaguna, Jesusek kontatutako parabolen artean, Lazaro pobrea eta Epulon aberatsa. Bata, bapo bizi zen, arropa garestiak jantziz, sekuleko otorduak eginez, eta bestea ordea pobrezian, goseak amorratzen, baita zakurrak ere etortzen zitzaizkion bere zauriak milikatzera. Horrekin nola baitere, Jesusek ugertzen eman egigu, abereek ere, konpasio gehiago sentitzen zutela, beste auzo aberats horrek baino. Eta Jesusek guri ulertzen eman egigu, berriz ere, hainbeste alditan bezala, egoismotik alde egin behar degula. Besteengan pensatzen ikasi behar degula. Nahi degulako ere, besteek gugan pensa dezatela guk horren premia daukagunean. Guida, goz bat ezin bestekoa bizitza humanoan eta Jesusek behin eta berriz errepikatzen diguna. Solidaridade hori, konpasio hori, ez gaitezela, gogorrak izan, hotzak, arrizkoak bezala, baizik eta haragizkoak izan gaitezela, besteetaz arduratzen geranak, besteen sufrimenduarekin unkitu egiten geranak. Holakoak izatea nahi du Jesusek. Horregatik, halako ejemplua jartzen digu. Ez bakarrik, esan genezake mundu hontan, azken finean, aberatxorrek, Jesusen parabolako aberatxorrek, munduan sekuleko seguridadea sentitzen zuen. Pentsatzen zuen, sekulan etzela, pobre hartaz behartuko. Eta horregatik jokatzen zuen, horren modu gogor eta egoistan. Baino, gogorazten digu Jesusek, gure helburu ezagoela mundu honetan, eta lehen edo beranduago utzi beharko degula. Horregatik oso importantea degula, beste mundurako ere, mundu hontan gauzak zuzenki eginak izatea. Eta horrek ez du esan nahi perfektuak izango geranik eta hankasartzerik egingo ez degunik eta sekulan pekaturik ez. Baizik eta Jesusen nahi du batez ere maita dezagula, errukitsuak izan gaitezela, konpasiboak, bera den bezalakoa. Eta modu askotara erakutsi nahi izan digu Jesusek errealitate hori, bere ejempluarekin, bere erakutsiekin, bere parabolatan, baita kontrako ejempluekin, esan genezake beste batzuk nola jokatzen duten ikusiz, eta hau dugu holako parabola bat, kontrako ejemplua jarrita, guk hortatik ikasi behar degula. Nahikoa daukagunean, besteekin ere konpartitzen jakin behar degula. Norbait sufritzen ikusten degunean, ez gaitezkela, hor, mantendu inongo sentimendurik gabe, baizik eta bihotz zabalez jokatzea nahi duela Jesusek. Eskatzen diogua da, jaunari, garizua garai honetan, bere bihotzeko errukitik, bere bihotzeko konpasiotik, guri ere pixka bat eman dezaigula. Opari honen bidez, jauna, santu egizu garizunako gure ekin aldia. Agerian egiten egun penitentziak bihotz berritzea ekarnez egun Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jauna gandauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen
Non nahi eta beti zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitatez. Zure fededunak, arimak garbiturik, zuri esker pozez doa zurtero, pazko misterioetara. Gehiago gotoitze ginez eta elkar maiteago izanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jainko semeen grazia betera, eldaitezen. Horregatik, aingeru eta goien giruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen, berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, haun ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez, hartza zue eta eran guztio kontatik, haun ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputzodolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Maria Jose, eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitatez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez, guten taldiran aman, baina atera gaitzazu betzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospeta indarra orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea, usten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea,
eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin emaio zue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaio zu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez da izinor, zure etxean sartzeko, baino esan zazpiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Jauna, opalioren ondorenak iraun dezala gugan, eta agerda dira gure egintzetan Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin berinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen, zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.